jokoan gauza asko ari da gertatzen. Etzaia beti bezala herria zapaltzen. Zuk barruan jarraitzen duzu. 10 urte gartzelan daramatzazu. 10 urte gartzelan denetatik pasatu duzu. 10 urte gartzelan bakardadea zagutu duzu. 10 urte gartzelan herria bihotzean daukazu. 10 urte gartzelan noiz bizi behar duzu. Noiz bizi behar duzu. Noiz bizi behar duzu. Noiz bizi behar duzu. 10 urte gartzelan legea zure aurka daukazu. 10 urte gartzelan askatasuna lapurtu dizu. 10 urte gartzelan herriak maitatzen zaitu. 10 urte gartzelan gurekin noiz egon behar duzu. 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 Marute gartela
La sociedad vasca no espera otro escenario que no sea aquel en el que desaparezcan las crueles medidas de excepción que se aplican a los presos y presas vascas, cerrando así una etapa gris para abrir la puerta a un nuevo tiempo. Euskal jendeartearen gehiengoak ez du espero euskal presoen eskubideak errespetatzen hasteko aldi berria besterik. Dispertsioari amaiera emanez eta herritarrok modu aktiboan inplikatzen bagara, aldaketak eragin eta egoera berriak sustatzeko gaitasuna dugu. Horregatik, bihartik aurrera ere lanean jarraitzeko deia luzatuz amaitu nahi dugu.